Eune ondo pasa, aurre hasiera ofiziala, ondo pasa, bakizue aurten bainak aberdi arte ondarun martxien gorala, eta aztu bai, haui minjulin blu, lo bailao, eta hasiera ofiziala ederra emoteko, zelan ez, gure bolandero estra ofizialaz, hasikoaz. Da esango zau, ia Manu, bota bolanderi! Panga! Panga! Pang! Pang! Panga! Panga! Pang! Pang! Beraz, bakizue, gaberditz eta aurrea behon dio, ondanu Kriston Martxin. Kriston Martxin nun! Kriston Martxin nun! Gora ondarru, nuka ondarru. Marixu, bukaria, egunte5.5 FM, edo marixu.info. Ega Manuel, bota bolanderi! Kili, kili, xaketxe, estazuz da
Eta biba Kamiñazpi! Ongi etorri danoi zapatu azulea! Danoi, bai, bezinuai, bai. Bixiroen garai barrixak, jarrera barrixa eskatzen dabe. Eta manikari Kristo egun ederra zeteko. Da behinatoz, radixutuk, redakzinkat bat hartute inplaza berduri. Hauten, parkatuko zube, baina oso preocupata gatoz. Pasan dan urti, pasaizenak gogorrak izan dite. Bandera espainola udaletxi. A ver, Liliputeku, baina bandera espainola. Bagitxinez, koño, aprovecha egin du, hautz eta guzti, jura banderien eta egun batzu hartu, permisuak. Temporali otzaini, ikusitxe olatu noartea jazan, gure proposamena hauxera. Ostabe berritxu anexigati. Gitxike, errixe bertaduz mobilteko. Laze, izangora erretegixe, plaiko txiringitu. Eta portuko lonja barrixe etxi baino, oba, Kamiñazpin egin parti. Juanito Arantzamen dire, iti hauten, zapatu azulan lagunan dixe. Goian bero, da behian rita, dana beste izan hain txarra. Otzari, Ondarruko Kirola Kultura Batzordik, 2013ko Kirolarik horrean hartin, Dina Martxi isen bantxamban, omendu berez ise. Radixutuk, ohore guzti, azoteak unginean, eta bolo-bolokuk pintxu jatea. Maxati, leketxoko komazulo baten balore arkeologiko handiko pintxurak agertu ziren. Baten bat, urteko proposamena da pila bat argazki batu dira. Ez zituen bila, jente asko dabil, zate bateako, Joni Amaia, Joni Mikel, Joni Puchito, Joni Breixo, Joni García, Joni Txakurre, da gaur zapatu azule izan da, eta ino juntek alamen dire, bai, Joni Beriztain! Marabillatxu! Beti bi ondarri. Daun abizu, kapotarroi eta erritxarroi. Ondo pasa, zapatu azule. Arbolak, zamar potuk, eron kaleko mobileaxu, zeo etxen batzue, ez erantzun. Ez jauzi provokazio itxan, ez. Geu arregakoa erratik, Xixek kaldin etxi zeren bagatzue, zoixonak, errixo guzti zeuentzako dakazueta. Hori bai, goixaldeko destroyer balientiai abizu. Lehenbe hartu zen duen ez da arrapaten basatxu hau, arpixatzeko gotzu hau. Manka egin, azulin fuego artifizialak egon arte! Zapatu azulin fuego artifizialak egon arte! Santixan Gallegu jaixin olabarru merkia ipini arte! Santixan Gallegu jaixin olabarru merkia ipini arte! Kukani deporte olimpiku izan arte! Kukani deporte olimpiku izan arte! Txikleaz para de konpondu arte! Moiako arrakalak txikleaz para de konpondu arte! Xaleke talde bat! Xaleke omendu, eta dauz xaleke duen geoti aipamenak. Hautetak hau de todo! Ordun! Hautengo zapatu azuleko omendu 2014 Ota bosturte jaberako txurrimonazti!
amazazpi urten, eta gaur bainari estreñako. Zehatxik, pixak egon zelako, 30 urte baino besa, erritxik kanpoa. Bata giezkaixe, beti ezti erosetan eta presu ebai. Zeintzukiz, Loren Baltza eta Mamarru, txalo bat! Ongitorri ondarrune, ongitorri zapatu azulea! Eno, jaiazka, amatxulo!